Bilboko modako inguruan bilogelako etxea orain euneko hogeita amabos merkeago. Eibarren bihotzean bilogelako pisua hilabetez erdi prezioan. Merke aldia eldu da etxe bizitzen sektorera. Etxe egilek estoka bukatu gura dute eta horretarako beharrezkoa da prezioak jeistea. Esta Bi mila eta zazpiko prezioekin genbiltzan eta erosleen lehen almenera egokitu behar izan dugu. Eginda dauden promozioetako azken etxeak dira. Elburua denak saltzea da naiz eta dirua galdu. En porcentajes de descuentos está claramente que estamos perdiendo mucho dinero. Podemos estar vendiendo a pérdida. Dirua galdu zari gara saltzen, baina ez dugu eraikiko dirua galtzeko. Aukera hauek amaitu egingo dira. Prezio hauek ez dira errepikatuko. Volveran a Deskontuei esker Bilboko promozioan hogei etxe saldu dituzte sortzi hilabetean. Eibarrekoan sortzi hilabete bakarrean. El fenomeno ez es estatal, vamos. Euskadin dramagu ondoen zailtasun giru hau. Hemendik kanpora are gehiago jaitxi dituzte prezioak. Hemos mantenido mas Horregatik asko kondoko erkidegoetan bilatzen ditu aukerak, herri bigarren etxe bizitzen salmentan nabarmen igoda. Euneko hogeita mar merkatu dira etxeak, orain pixu bat dezakezu igeri leku eta guzti irurogeita zazpi mila euroren truke. Bizitza bakarreko etxea berriz eun eta hogeita mar mila euro gatik. Beste leku batzuetan prezioak euneko irurogeita mar eraino jeitsi dira. Almerian etxe hau berrogeita bi mila euro kostatzen da. Castellón, beste hau eros dezakegu, hogeita amabos mila euroren truke.